eskarrik asko zuei, gonbidapenaren gatik, eskarrik asko zuei, ba, zaretelako ja etxera joan. Ez aituzte dikusten, hemen daukat foko bat, como si me aplicara el tercer grado. Eta, bueno, ba, saiatuko naiz pizka bat argitzen, zergatik, zergatik izenburua eta, bueno, esplikatuko dizuet pizka bat. Goizeko lehenengo orduan, Veronika kontatu duenarekin, oso lotuta da egongo da niko eren kontatuko dudana. Alde batetik, oinarrizko zehar kompetentziakin lotuta, ni zentratuko naiz elkarrekin bizitzen kompetentziarekin. Bai, gehiago horrekin egongo da lotuta. A ber, honekin. Bueno, hemen jarri dut diapositiba hau, neri izugarri gustatzen zait. Eta mintegira etortzen direnak eta badakite, edo ni beren ikastetxetera joaten naizenean badakite baita ere, bai. IKK-ko programaren diapositiba esanguratsuena dela esango nuke, eta neri asko gustatzen zaidan diapositiba dela esango nuke baita ere, eta diapositiba honetako elemento esanguratsuena ez dira aeremua, beremua edo zeremua. Nago, petrifikatuta bezala. Nei gustatzen zait ibiltzea eta mugitzea. Baina esan dit, ez dut ditu dela kableak ikutu behar. Ta hemen nago txintxo. Bueno, en fin, txintxo portatuko naiz, bale. Esaten nuen, gehien gustatzen zaizkiten elementuak direla, hiru fletxa horiek bai. Niretzako programa honen elemento importantea dela, direla, hiru eremu hauen elkarren arteko lotura, bai? A eremua, B eremua, C eremua, soilik ez dira ezer, baizik eta beraien artean dagoen harremana. Eta gehiago esango nuke, A eremua eta B eremua, zebadakit batzutan gelditzen gara, A eremua eta B eremua bakarrik egiten. A eremua asko egin dezakegu. Pentsatzen dugu horrekin, kohesionatzen ditugula gure taldeak, bai egia da, ez da nahikoa. B eremua batzutan martxan jartzen dugu. Jarritzen dut ezer ikusten, ez ditut ikusten zuen aurpegiak. Ez foko horrekin, horrengatik da. Bueno, jarritzen dut. Bere muko egiturak posible ditugu martxan jarri. Hala ere ez da nahikoa. Duela oso gutxi oraintxe bukatu dena hemen oso interesgarriak izan diren bi esperientziak, premia berezien inguruko, ikaslen inguruko esperientziak eta aipatu eginda, jo, batzutan laguntzaileak jartzen ditugu gelan eta aspertu egiten dira, erre egiten dira. Batzutan ez dugu ebaluatzen ikasleekin batera egiten duguna, ebaluazioa oso importantea da, ebaluazioa eta autoerregulazioa, horrekin lotuta oso importantea da egitea lana. Eta horrekin lotuta, elkar bizitza eta elkarrekin bizitzeko kompetentzia oso lotuta dago. Oso, erabat importantea da, ezinbestekoa da. Eta horrekin lotzen dut ze eremua. Horregatik neri gehien gustatzen zaizkiten elementuak, diapositiba honetan dira, hiru eremuak lotzen dituzten fletxatxo horiek. Bai? Bueno, horrenbeste roioa sartu dut horri izateko. Mira zeparrak egiten dituen. programa honek eskaintzen duen elementu importanteena da, hain zuzen ere, ze eremua. Ikaskuntza kooperatiboa ez da bat ere berria, aspaldikoa da. Bai, Espentzelkagan eta beste horiek aspaldin asmatu zuten, programa honek eskaintzen duen elementu importanteena da ze eremua, eta iritsi behar gara ze eremuraino, bai, jarrituko dut, bale. Hau ez da ere ez da berria, aspaldin ezagutzen dugu, Heziberri martxan jarri da, eta Heziberri da, bueno, hortze ditugu, linkatu egin ditut, ezagutzen dituzute dekretoak, eta hor ez nahi sartuko, linkatuta daude, dekretoak dira, bete beharreko dekretoak, eta dekreto horiek aurrera eraman behar ditugu, irakasle guztiok, denok garatu behar ditugun dekretoak dira, irakasle guztiok, beraz, markatu. Azeleratu egiten naiz. Beraz, eske beti pentsatzen dut ez dudala denbora izango. Beraz, hori dauden disiplina baitako kompetentziak erresagoak direnak garatzeko, askotan testu liburuen bidez garatzen ditugunak, arloen bidez garatzen ditugunak, iruditzen zaigu erresagoak direla garatzea kompetentzia horiek, ez da hain egia, ze garatzen ditugunak dira arloak, bale? Hori argi esan nahi nuen. Beraz, garatu behar ditugunak dira kompetentziak.
arloen bidez garatzen ditugunak dira eduki konzeptualak, eskerrik asko. Bai, beste eduki motak hortxe gelditzen dira, prozedurazkoak eta jarrerazkoak. Neretzako askoz importanteagoak dira berdez marrastutako oinarrizko zehar kompetentziak eta hortara noa. Oinarrizko zehar kompetentzia guztiak garatu beharrezkoak dira, irakasle guztiok garela arduradunak. Bai? Hortaz aritu da Veronika gaur, iruditu zait oso interesgarria berak kontatu egin diguna, iruditu zait esfortzu handia egin duela berak gure aldetik egin diogula enkargoa gaurko hitzaldia prestatzeko, eta oso interesgarria iruditu zait kontatu duena eta bukaeran eskaini egin dizkigun tresnak. Niko orain gaurkorako hartu dut bakarrik elkarbizitzarako kompetentzia eta hortan zentratuko naiz, baina beste kompetentzia guztiak, beste oinarrizko zehar kompetentzia guztiak, niko orain garatuko dudana bakarrik elkarbizitzarako kompetentzia berdin garatu daiteke orain egingo dudana bakarrik elkarbizitzarako kompetentziarekin, bale? Oinarrizko zehar kompetentziak zer egiten dute? Ekarpen edo balio handiena ekartzen dute eta zentzua ematen dute oinarrizko hezkuntzari, bai? Zeren eta bizitza osorako hezkuntzara ematen diote balorea. Hezkuntza xedea jartzen dute mai gainean eta gainera metodologiari ematen diote balorea baita ere. Oinarrizko zehar kompetentziak bai direlako beste kompetentzia guztian moduz, zeharkako moduan balorea ematen diotena. Bai? Gainera, momentu jakin batean, gure dekretoan idatzita dagoena da, azkeneko puntuan jarrita dagoena. Zehar prozedura guztiak osagarri izango dira, adibidez, elkarrekin bizitzen ikasteko prozeduran ardatzaren inguruan. Izan ere, elkarrekin ondo bizitzeko ezinbestekoa da pentsatzen eta ikasten jakitea, komunikatzen jakitea, besteerekin egiten eta ekiten jakitea norbera izatea. Hau da, hartzen balin badugu oinarrizko zehar kompetentzi bat, izan daiteke ardatza beste oinarrizko zehar kompetentzi guztiak garatzen joateko. Elkarren arteko lotura zehatza dagoelako, bai? Eta hor, elkarren arteko puzle hori osatzen joan gaitezkelako. Hori, nik uste dut, denok ulertzen dugula, bale? Elkarbizitzarako kompetentzia, ez dakit irakurri duzuen, oso interesgarria da. Aurkezpenean izan duten bezala eta zuetako askok badakizute, ni bizikasi ekimenean sartuta nago, ibili naiz ikasturte osoan prestakuntza egiten, eta denbora guztian bizikasirekin lotuta, jazarpenaren inguruan hitz egiten dugunean, beti esaten dugu, gela talde batean, taldea kohesionatuta baldin badago eta taldea ahaldunduta baldin badago, ez dala jazarpenik emango, edo behintzat askoz kaso gutxiago emango direla. Beraz, elkarbizitzarako kompetentzia asko lantzen baldin badugu, benetan modu sendo batean lantzen baldin badugu, hori lortzen ere arituko garela. Nik aur hemen esango dudana da, IKKaren bidez, IKKak aukera sendoa ematen digula benetan elkarbizitzarako kompetentzia lantzeko. Tresnak eta estrategiak ematen dizkigula benetan elkarbizitzarako kompetentzia lantzeko. Eskutan dauzkagula tresna horiek eta estrategia horiek. Eta suerte izugarri handi hau daukagula gure lankidekin hori konpartitzeko. Eta saiatuko naiz, gelditzen zaizkidan 15 minututan hori demostratzeko. Bai? Diapositiba gutxi batzuetan, saiatuko naiz esaten, zer esaten digu dekretoak dela elkarbizitza kompetentzia, bai? Pertsonen arteko eta taldeen arteko komunikazio egoeretan, elkarrekikotasun irizpidekin parte hartzea. Hau da, parte hartu beste pertsonekin elkarren arteko harremanetan. Eskubideak eta bete beharrak, bai? Ekarpenak egiteko gai izateko norberaren eta guztien arteko guztion ona,
eden zerbaiten parte izaten. Bai, hori da azken finean, elkar bizitzen ikasteko eta gai izaten kompetentiak izaten, bale. Ikasleen artean eta pertsonan artean izaten dituzten harremanak inguri hurbilenetan ematen da. Gure kasuan eskola da, eta eskola ez den bestelako egoera hurbilak dira familia eta kalea. Hori denok oso garbi daukagu, bale? Baina guri dagokiguna da ikastetxea. Bai? Eta ikastetxearekin batera, ematen diren bestelako egoera hurbilak. Hau da, eskolaren barruan patioa, esoenketa, kirola, eta bar, eta bar, eta bar. Hori da, gutxi gora bera, hor jarri egin dudana. Bale? Beraz, hori da gure erronka. Gure ikaslei, tresnak eta estrategiak ematea, eman izan behar dituzten harreman guzti horietan gai izateko. Hori da gure erronka, bale? Beraz, goizean Veronikak eman digun kompetentzien definizioa dela eta egoera hurbil horietan gai baldin badira harreman guzti horiek modu egoki batean izateko, harreman horiek izateko, gai izango dira orokortzen joateko, bestelako egoera guztietara zabaltzeko. Bai? Ados, zaudete horrekin. Horrela baldin bada, zabaldu egingo dute. Eta honea ekarri dut, askotan ikusi dugun beste diapositiba bat. Eta B eremuarekin lotzen duguna. Espezien kakiganetik hartutako definiziotik, bai? Egitura kooperatiboak martxan jartzen ditugunean, badira bi zutabe nagusi, eta hori askotan entzuten dugu. Badira bi baldintza nagusi, esaten dugunean, jarduera kooperatiboak, benetan kooperatiboak izateko, esaten dugu. Badira bi baldintza nagusi, kooperatiboak direla esateko. Bi baldintza nagusi dira, berdintasunezko parte hartzea bermatu egin behar dugu, hau da, ikasle guztiek berdintasunean parte hartzeko, eta aldi bereko elkarreragina sustatzea. Eta ez izatea ikasleak nerekin, nik ikasleekin. Hai, gogoratzen duzute, hori askotan esaten dugu. Bi baldintza horiek eman egin behar dira. Ez da nahikoa nik egelako geografia aldatzea. Ez da nahikoa nik momento jakin batean egelako aulkiak eta maiak aldatzea eta bakarrik jartzea taldeka. Ez bada bermatzen hau gertatzen dela nere gelan. Zeren eta bakarrik gelak, markatu, maiak eta aulkiak jartzen baldin baditu taldeka. Baina gero, lanean ari diren bitartean ikasleak bi baldintza hauek ez badira ematen, ez dut bermatzen benetan kooperazioa emango dela. Bi baldintza hauek eman behar dira. Eta baldin badauden ere gelan, parte hartzeko eta zailtasunak aurkitzen dituzten ikasle horiek, ahalik eta gehiago bermatu egin behar ditut bi baldintza hauek. Bai, hau lotuta dago, gehiago bere muarekin, batez ere egitura kooperatiboak martxan jartzen ditudanean. Nik batzutan, pizka bat hola, estelza jartzen ez eta esaten dut. Ez badituzu bi baldintza hauek bermatu behar, berdin zait ez jarri taldeka ikasleak. Begira, zeren hola jartzen naiz, bai? Bi baldintza hauek jarri behar ditugu martxan, porque ez baditut bermatzen ez naiz kooperatzen ari. Benetan esaten dut, Benetan esaten dut, bai? Beraz, hori da, galdetu egin behar didanan ere buruari. Kide guztiak aktibotki eta modu arduratsuan parte hartzen ari dira jardueretan, ba aldago elkarren arteko eragina, beraien artean ari dira eragiten, beraien artean ari dira laguntza ematen, beraien artean ari dira galdetzen, ez bada hori gertatzen ez gara ari kooperatzen. Bai? Horretara noa. Bale? Beraz, elkar bizitzarako kompetentziaren barruan, lau osagai daude. Bale, lehenengo osagaia da, norberaren eta besteeren nahiak asebetez komunikatzea lotuta hizkuntzarekin. Empatiarekin lotuta dago, asertibitatearekin lotuta dago, empatia, ni besteen zapatetan jartzeko gai izatea, bestea ulertzeko gai izatea, asertibitatea, momentu jakin batean, nik besteari esateko, listo, bale, nahikoa, bai? Osotuta baita ere, jazarpenarekin, tratu honak eta tratu txarrekin, bai? Lotuta dago autoirudiarekin eta erregulazioarekin, bai? Autoirudia, nik
ni besteak nola ikusten naute, bai, eta erregulazioarekin empatia eta asertibitatea baita ere, bai. Pertsona arteko komunikazioarekin eta gatazken ebazpenarekin baita ere, bai. Ni gai baldin banaiz esateko besteei utzipakean, horrela modu asertibo batean, edo utzipakean oso desberdina da, bai. Edo esateko benetan utzipakean, igual ez naiz gai esateko utzipakean eta bukatu behar dut azken finean bultzakada bat ematen edo ostikada bat ematen. Oso desberdina da. Hori guztia guk erakutsi egin behar diegu ikaslei. Zeden eta batzutan esaten diegu, oi, gatazkak zuen artean konpundu egin beharko dezute. Hori ez da horrela, ez badiegu erakusten beste beraiei nola egin behar duten. Guk eman behar dizkiegu tresnak eta estrategiak, bai? Guk eman behar diegu beraiei. Hau da lehenengo osagaia, 10 minutu besterik ez. Taldean ikastea eta lan egitea. Hau da, bigarren osagaia, erabat lotuta ikakairekin, zer esango dut, hori idatzi dut. Berdinen arteko elkarrera gina, talde heterogeneoak, elkarri laguntzen man, eta alik eta gehien ekasi, hor jarri dut, lankidetzan elkartasuna. Ez dut gehiago esango. Hirugarren osagaia, giza eskubideekin lotuta. Hau hitz egin behar dugu ikasleekin, espreski hitz egin behar dugu bereiekin, eta gelako adibidea jarri behar dugu bereiekin, bereiekin hitz egin behar dugu, erabalotuta, jazarpena, tratu honak eta txarrekin, dudari gabe, adibidea jarri ditut horre, oso errez hitz egin daiteke. Eta laugarren osagaia gatazkekin lotuta dago, bai. Pertsonen arteko, noiz sortzen da gatazka bat, pertsonen arteko interesak eta beharrak daudenean, beti daude desberdinak, hori gai baldin bagara kudeatzeko ondo ez da ezer gertatzen, baina interesak eta beharrak ez badira ondo kudeatzen antagonikoak sortzen direnean, orduan gerta daiteke gatazka bat izatea. Hori ondo kudeatzen baldin badugu eta lehengoan Veronikak esan duen bezala, talde lana egiten dugunean, ni ez nago ados esaten dugunean gatazkak edo problemak sortzen direla. Ez dut hori onartzen. Zer gertatzen da? Betidanik dauden gatazkak eta problemak maigaineratu egiten direla. Zorionez maigaineratu egiten dira. Ze bestela hor egongo lirateke, eta bakarrik ikusiko genituzke krisiak sortzen direnean. Hori da gure problema, askotan ez dugula intervenitzen krisia sortu arte. Hori da gure problema benetan, bai? Ez nahi zenroietuko gehiagi, porque bestela ez ditu emura ematen, bale? Ze ekarpenak egiten ditu ikasketa kooperatiboak elkarbizitzako kompetentziari? Lehenengo, ikasketa kooperatiboaren bidez gauza asko lantzen direla. Solidaritatea, elkarren arteko laguntza ematea, ze gauza asko esan du Veronika, bai? Nik hemen bestela lagundu garatuko nuke. Eta desberdintasunen narekiko errespetua. Hori asko lantzen da, eta hemen orain arte izan dugun eta hierrean edo maian asko ikusi da, ez da? Gauza asko gehiago esan daitezke, Veronikak gauza asko esan ditu, oso diapositiba interesgarria erakutsi du, aipatu duenean beste unibertsitate horretako irakasle hori, diapositiba hori oso interesgarria iruditu zait. Hor azaldu du berak, jarri du, oso zerrenda luzea, bai. Nik hemen erakutsi nahi nuen, aire muarekin lotuta, baditigula, dinamika asko non gauza asko lantzen ditugu talde osoaren kohesioa lantzeko, bai? Hau gustatzen zait erakustea, ez dakit nola ikusten da nor, nahiko handia, bai? Neri askotan esaten didazue, jo Maribi, aire muko dinamika gutxi daude, ez. Ez da egia, gertatzen dena da askotan ez ditugula irakurtzen. Nik proposatzen dizuet benetan irakurtzea. Beste batzutan ezaten didazue, jo, eske debe atxerako, un poco infantil ez da zuen. Ez da egia, bai? Beste batzutan ezaten didazue, eske aurrezkuntzarako, igual batzuk ez dira oso erabilgarriak, bai, badire erabilgarriak, irakurri behar dira aurrezkuntzako perspektibatik, beti egiten dugun bezala, eta jartzen duenean testua eman ikasleak irakurtzeko, ez, egingo dugu beti bezala, aurrezkuntzakoak beti erakurtzen diegu aurrezkuntzakoi, edo lehenengo psikologoko, oi, irakurri behar dugu gure perspektibatik beti bezala.
nik beste bat erakutsiko dizuet, bai? Hau ere igual txikia ikusten da, dokumento guztiak karpetan daude eta eskura izango dituzue. Bai, bueno, bai. Kuadro hau prestatu nuen DBH-ko ikastetxe batentzako. Lotuta daude aeremuko dinamika batzuk arlo batzuekin. Zergatik, badaudelako aeremuko, esan nahi dut, badakit batzutan, irakasle batzuk pentsatzen dutela, aeremuko dinamikak beren arloetan txertatzea suposatzen duela denbora galtzen dutela. Nik hori ez dut ulertzen. Zeren eta pentsatzen dut, nik, ematen balin badut matematika dereatzen, jardezagun adibidez, ez dudala denbora galtzen, zen nik balin baditut problemak gela horrekin, nik lantzen balin badut kohesioa gela horretan, askoz hobeto aprobetsatuko dudala ondoren gela horretan, eta askoz hobeto funtzionatuko dela duela gela hori. Baina, bueno, nori horiek dira nire harrikadak. Nik taula honetan lotu egin ditut aeremuko dinamika batzuk arlo konkreto batzuekin, ze lotu daitezke eduki kurrikular edo eduki konzeptual batzuekin oso errez. Batez ere, hizkuntzak, historia, gizarte, filosofia eta bueno, horrelako arlo batzuekin. Erresa da nahi badugu. Konprometitzen bagara, gela batetik pasatzen garen irakasle askok, astean behin, bi astetan behin, hilabetean behin, aeremuko dinamika bana egiteko, gela bakoitzean zenbat dinamika egiten dugu hilabete batean, asko. Ze errentagarritasuna suertatzen da gela horretan, haundia. Eta gela horren kohesioa, haundia, haundia, haundia da. Ez du linkatu, baina gogoratu, badagoela gela bakoitzeko diagnostikoa egiteko txantilloia. Oso importantea da, jakin behar dugu gela bakoitza nola dagoen. Eta gela bakoitzean aplikatuko ditugu gela bakoitzarekiko beharrezkoak diren dinamikak. Bai, aurrera noa, lau minutu. Bai. Ze eremua, oso importantea da, zergatik ikasleek jakin behar dute nolako lan egiten ari diren, eta nola funtzionatzen ari diren, eta ondo edo gaizke egiten ari diren. Jarri behar dira pentsatzen beren funtzionamentuari buruz. Bai? Hori datzi dut, ze eremuak zer eskaintzen digun. Eta jarri egin ditut hemen, talde planak eta talde plana bakoitzaren txantilloiaren ebaluazioa egiteko. Bale, hori ere Veronikak erakutsi du. Baita ere, errubrikak. Oso importanteak dira errubrika. Zergatik, objektibizatu egiten duelako ebaluazioa. Esango dezute, baina, ze pedra dela del maribista. Bueno, iruditzen zaitu oso importantea dela. Ezin dugu pentsatu, nik uste dut ondo egin dudala, nik uste dut ikasle honek ondo egiten duela. Nik uste dut ez du balio, profesionalak gara, eta honetan ere jartzen naiz un poco estelsa. Profesionalak gara, nik ez dut beste kolektibo bat ezagutzen, ez arkitekturan, ez ingenieritzan, ez medikuntzan, non esaten dute nik uste dut, inork ez du esaten nik uste dut. Bakarrik irakasleok sentitzen dut esatea. Sentitzen dut esatea, benetan esaten dizuet, eta horretan oso serioari naiz. Inork ez du nik uste dut esaten. Eta guk ezin dugu hori esan. Ezin dugu hori esan, bai. Bukatzen ari naiz, erakutsiko dizuet tresna bat, hau prestatu genuen aurreko urtean gure Irungo Berritzeguneko mintegian. Aztertu genituen zehar kompetentzi guztiak, bai? Eta tresna berdina prestatu dugu beste zehar kompetentzi bakoitzarekiko. Bale, elkar gurutzatu genituen A eremua, B eremua eta C eremua eta zehar kompetentzi guztiak. Hau da, elkar bizitzarako kompetentzia. Eta, orduan, tresna honetan, hemen dago sagua, ez nuen ikusten, nikon gafasikera, bale? Eta orduan, aeremua, beremua eta zeremua. Aeremuaren barruan dago, lehenengo dimensioa, bigarren dimensioa eta hirugarren dimensioa. Bukatzen ari naiz, bi minutu. Eta beremuan daude, oinarrizko egiturak, bai, egitura espezifikoak eta deribatuak. Eta gero, zeremuak eta teknikak. Eta gero, zeremua dago, etalde plana. Bale? Ikusten duzute egitura, bai? Eta gero daude, elkarbizitzaren barruan daude osagaiak. Nik diapositibatan jarri ditudan osagaiak. Zer egin genuen, irakurri genuen, lan izugarria egin zuten gure mintegiko partaideek. Dauzkagu unos partaidez de lujo total, bale?
eta destripatu egin genuen zera, kompetentzia. Hemen ez dugu ez erasmatu idatzita dago dena. Atera egin ditugu adierazleak, beraz. Adierazle hauek hartu eta posible dugu eraman talde planera. Gure lankideekin ikastetxe bakoitzean hitz egiten badugu eta adosten badugu talde plan bakoitzean adierazle bat hartu eta esan elkar ezagutza eta harreman positiboak eta laguntasunekoak bilatzea eta bultzatzea edo taldeko jardueretan aktiboki parte hartzen du edo ta taldean giro ona lortzen laguntzen du. Bai, ez dakit esplikatzen ari naizen. Adierazle txiki hauek posible ditugu eraman talde planetara, talde planetan idatzi sekuentzia didaktikoaren hasieran. Hau da, ni proposatzen ari naizena da. Sekuentzia didaktiko edo liburuaren gai bakoitzaren hasieran talde plana idatzi, bai? Hau da, irailaren hasieran talde planak egiten hasi eta talde planak errebisatu. Eta berdin ebaluatu lehenengo zea. Banuatera, Bai. Lehen, hemen, helburu espezifiko honetan, jarri, adierazle txikitxo horiek gustatzen zaiguna, eta hasi batekin, eta edo bi jarri, nahi duguna, posible da ebaluatu elkarbizitzarako kompetentzia. Adierazle txikitxo horiek oso simpleak dira eta inkluso posible ditugu formulatu gure hitzekin, baina ez da beharrezkoa, idatzita daude ez dugu pentsatu behar, ez ditugu asmatu behar, eta hor daude gure gustokoak direnak inkluso oso simplea da. Tresna hor usten dizuet karpetan baita ere, biztadizo bat eman, simplea da, zai gainera gero kurtso bukaeran ebaluatu egin behar dugu elkarbizitzarako konpetentzia eta beste guztiak ere bai. Bai? Orduan, talde planak aukera ematen digu, baita ere, elkarbizitzarako konpetentzia ebaluatzeko. Zeren eta, lo que no se evalúa no existe, beraz pentsatzen dut, talde planean idazten baldin badugu, hori, igual, aukera izango dugu baita ere ebaluatzeko. Adosten baldin badugu gure ikaslekin, hori ere ebaluatuko degula, beraie konstienteago izango dira, eta gu ere bai, lehenengo momentotik, konstienteago izango gara, hori ere landu egingo degula eta hori ere ebaluatu egingo degula. Bueno, eta... Betx, korrika, eta persaka egin dut.